Bueno, hauteskunde garrantzitsuak dira honek, urrengo lau urtetan gauza asko, erabakiko direlako eta Euskadik jokoan deukena da bertan egotea edo ez. Nik animatu gura neuke jende guztia botu motera, lehenbailehen eta hobeto, 5 minutuko gauza da, gitxiago, eta gero ja, eguna libre. Eta aipamen berezi bat eukigura neuke, esker berezi bat, posta zerbitzuko arduradun eta langile guztiei, erakutsi da beuren prestasuna, eta gauzak egiten oso egora gatxean jakinda bela, eta zorionak eurei.